Afrikarik Afrikara. Armak bai, zibilizaziotik, lehen gai merkearen truke. Aurrek irakurtzen ez eta tiro egiten ikas dezaten, beste zer baino lehen, beste zer baino lehen. Beste herri baten historia ikasten dute, eta herri batzuek beste herri baten historia idatzi ere bai. Gauez egindako erasoetan misilek su artifizialak dirudike telebistako pantailan, eta luzartzako sarreran herri ilegala jartzen du, kartel urdinetan. Zauriek